Kaixo, txorien, eguerdion, gaur astelena da, eta astelenetan bakitzue, astelen gozoen eguna dela, beraz, goxo-goxo hasten dugu astie. Eta nik asunetan gainera ekarri ditut soberakinak. Egitxan da niretxean polboroiak ez dira sobratzen, zunek Felipe Bigarrenak eroste ditugu da horrek. Hombre, horrek balio dutenakin... Hori gutxi erosten dieta... Papela miaskatu inbar da. Gutxi erosten dieta, erosten dienak segitxuan barrura. Baina turroiak bai, amama Juanik eroste ditu ugari, eta horrek bai, soberan geretzen dina. Honek xixonakoak turroi biguna izaten dana. Orduan horrekin tarta bat egin bidot, olako gazta tarta hotz bat. Gero olako dekorazio bitxi bat ingot apurtxo bat errezeta luzatzeko. Eta hori izango da nire errezeta. Zein izango da zure errezeta gozoa? Bueno, nik egia esan jende askori haurtzarora eropialduko dut errezeta honekin, zein goitxu tofea ingo du, tofea. Eta horrez eskanean, karamelu horiek karameluzkoak, ingo du olako kopatxo bat, izango da gero geruzaka, esne gaina, tofea, esne gaina, tofea. Eta, bakoitzak urte batzuk atzera emango gaitu eta horrekin disfrutatzea da. Horrek, zeusen lehen karamelu batzuk eta horako iragarki baten aitonak emoten sotzala bilobi eta horrek ez iziduko da be? Betio, lantaldeko sarren alen probatu du, torri dana, eta gero jundan, eta areza, karamelu goni jaten itxuan desda ize hona. Hori xingo du. Eta erresa da, Eta erresa da, zigorrak esan dauen bezala, eta hola xingo dugu. Gaietak birrinduta gurinakin nahaziko ditugu. Molde baten oinarrixan jarriko ditugu, 10 minutu 200 gradutara eta gorde. Gopor baten gazta krematxua, 100 gramo turroi, azukria eta 300 ml esnegain jarriko ditugu eta birrindu. 200 ml ur berotu eta gelatina bertan gehituko, epeldu eta aurreko nazketa nahazi. Moldean jarri eta 4 ordu sosten utziko, eta gero izango da turroia eta esnegaina berotzia, krema gaztatartan bota eta ordu batez osten ustia, eta mugurde izoztuak txokolatetik pasatzia. Horreko oskaiurera emango ditugu eta tarta txokolatezko arrokatxoekin zerbitzatuko. Eta nik sorpresia betikoa, azkenean 4 ordu egon bidanez, etxetik egin ekarri dut, eta errepikatuko dut etxean inauen bezala. Ze txartu atara da. Txartu ez. Gauza berritzaio batekin. Orduan ezberdin ingo duzu, zerbait aldatuko duzu, gaizketara bada, edo zer, ez dut ulertu. Ulertuko zu. Bale, orduan, lehenengo pausua. Gurina agurtu. Betiko gaieta horre bat egiteko, ez? Hori da, oinarrixa betikoa gaztatarta baten dako gaietana, baina nik bai nahietena jarri da gaietan beltzak. Bale. Apurtxo bat kolore desberdina izateko. Eta egisa da, gurin puntua beba igual, apurtxo bat basua da, ez da ezebe pasaten, ze honek gaietek beltzak badauki krema txuria aukitzen da bena hortik. Batzuk esango zaben, banatu, gero krema txuri xaolan edadontzi batera janda bakarri beltzara bili, baina berdin da, nik beltzakinta dena eta listo. Tarta ero pastela da? Ostras, ze desberdin, pastelak dauka lan gehiago, ez? Tartak baino? Ni egia da, Australitza ikasten nueneko apuntetara joan beharra izan naiz, gogoratzeko zer zan, ezberdintasuna badaude, eta egia da, gaur egun jendea bati pastela zein tarta berdin ia sinonimotzat hartzen da, baina ez da berdina. Hor, tarta normalean, nik esaten dizut, guri eskolen erakutsi ziduten moduan. Tartea izaten da, oinarri bat, non izaten da, ore auskor bat, ostore bat, ero kurruskari izaten da, oinarri bat. Hau da, gazta tarta bat izan alda, oinarri horrekin, limoi, txokolate, marrubi, tarta bat, non oinarriak kurruskaria dan, ostorearekin, edo berdin zait, ore auskorrakin, gero krema bat, gozogile krema bat, eta ero marrubiak, ero fruta, ero gainean jartzen diona. Orduan, normalean, niko zapalak izaten dira, altura gehiagirik ez dute izaten, eta, balioko dira, eskontzatarako ero, balio dola, jente askondako emoteko, baina aipaingarri moduan ez dira izaten oso pastela moduan, ez? Ze pastela, junda pixkate lehen klasean ematen ziguten, aizetsua izaten da, arrautzarekin, bizkotxoak ero gehiago izango genuke, eta horiek pastelak bai izaten dira oso, apaingarriekin, gorantza egiten direnak. Bizkotxo bat ze izango zen? Pastela. Pastela? Bentzen, kategoria propia da. Bueno, baina, biak izan aldi,
normalean egia da, tartan gehiago izaten dela, kurruskari izaten diena, orduan bizkotxo bat esan sartuko tarta moduan, baina gero San Marcos tarta esaten dugu, Bai, otan bai. Orduan, gauza batzuetan niri egizan, azalpena entzuten zen duen da biak balio dute bientzako. Ze gero da, egia da, bat zein beste geruzaka jarri aldozula. Normalen gehiago izaten da pastela, ze hor bizkotxoak geruza ezberdina jartzea dituzu, betegarriarekin, eta hor altura ematen diozu nahi diozuna, baintzen duzu, eta eskontzetan da, tarta esaten da normalien eskontzetakoa, baina gehiago identifikatzen dugu pastel batekin, era berea. Orduan nik, ez dakit, horre oso zabala da. Eta estatu batuetan behitu, hori asko pasatzen da. Eta cake, ez? Pai, cake eta bread. Bread guretzako ogia da, baina eurentzako bizkotxua da, horregatik askotan banana bread. Eta karo, askotan hemen jendeak banana bizkotxoa, edo apple bread. Eta orduan guretzako askok, banana bread oso, ez dakit, ospetsua indanez, batzuk jartzen dago ez, banana ogia eta, ez da ogia da, bizkotxoa, baina eurak bizkotxoi bread deitzen dutzi. Ze eurak ez dauki kontzeptua guk ogiana daukaguna. Bertan ogia, askotan moldeko ogia izaten da, ez da... Orokorrean, ez? Ez dauke ogi kultura, ez dauke. Hori da, baina ez hemen bakarrik, Europara joaten bagara, egia da ogia guk ezagutzen dugun ogia, agian, gozaltzeko bai, jaten dutela, baina gero baskariarekin, afariarekin guk hartzen dugun moduan, ogia lagungarri moduan, ez baduzu eskatzen, ez dizutat hartzen inonez. Eta gu, goratzen ez, txiloekin Inigotan oso gizalea gara. Inigoko gigabe ez dakit jat. Tamen okinde gixaue bai, auzo baten, 2-3, tranquil egon leike. Eta hori, basoiaz beste leku batzutera, eta okinde gixak ez, hemen erosten dugu hori. Ogia supermerkatuan, Alemanian eta bai, igual ogia unak eta ikusi izan ditugu. Frantzian be bai. Bai, honek, kiloko ogia gana, alemanak honeko ore trinkodunak eta olakoak bai. Baina egia esan, ez baduz, gozaltzeko bai, gure ogia, asko moldeko ogia, baina gero, baskaria eta afaltzeko, ez baduz eskatzen, gaina honan behiratzen dizute, ogia? Zako nahi duzu ogia. Saltza nahiko hemen, saltzak guztitzeko eta laguntzeko nik. Semei oinari nahi zera guzten, ogiarekin jateko laguntzeko, hau da, ogia... Ni gauza piloa bultzaiteko erabiltzen dut, nik sardezka eta labanarekin ez dakit, bultzatzen, badakit. Eta horako jatetxe batera joaten nahi labana erabiltzen badut, baina bestela, ogia. Bakizunik jatetxe batera joaten nazenean, normalian ogisa postreatara baino lehen kendu itxo dutzuela. Nik beti ez dut, nik gorda itxo, ze postrean ostian, holan gozoa jan ostian, ogisa jatia pila gustatzen gat. Oitura holan eta ez dakit gustatzen gat. Txokolatea hau da, behitu zigor, hau da nik inauen akatsa etxian. Hementxe, gaieta beltzak, birrindu itxi dut, gurinakin. Hau, 10 minutu laberatuko, gogo geratu arte, eta gero apurtu bat epeltzen utzi bida edo osten. Nik, ostu baino lehen, bota inotzan beste prestaketa. Eta nastu inzien biak. Karo, nastu inzien bixak, eta orduan, gero atara duten tarta, geletu da apur bat. Kurruskari puntua, hola, baina txarra ez, azkenen gaieta beltzak. Eta, ala ere, hau labean sartzea be, ez da zetan. Ja, ez da zetan, orduan igual ez da usartuko. Ez, hobeto, nik neuk, oin agusten duzu, eta hemen gaur daukagun temperaturarekin, pixkat gogortzen jungo da, nik uste dut, eta bestela erraxea ba. Esango diot, Alexeri utziko diot hemen, eta bera balkoira atako du, eta balkoira nostuko gogortuko da. Vigilatzeko norbaitek, Hola utziko diot. Ba, espada. Eta berak, kanpoan hotza egiten du, txorienen gaur, zuenean ez dakit, baina guk gaur txorienen freskoa daukagu, hotza ez dakit esatea, fresko bai. Eguraldi hona, baina freskua. Hementxe, freskua ez dagoena, da gure ura, berua, eta hementxe ingotena da gelatina disolbatu. Bakizuztu ala inoiz erabili gelatina dutzen? Behitu, bakitzu bazena baliokidea zenik besta, baina errezeta hau, holan soian da nik esan dut. Baliokidea, hori, kajan agertzen da, 10 gramo, die baliokideak, 4 gelatina xaflanak. Xafla bakoitza dira 2 gramo. Xaflaketan 2 gramo izaten di gutxi gara da. Holaxe. 4 esaten da, diela sobretxo baten balioke. Eta beruan egin behar da, bestea, otzean sartu behar da lehenengo bai ero bai? Beruan disolbatu, epeltzen utzi eta orduan erabil. Beti ikasten nik esatzen nik beti, eta jatetxetan da beti ezagutu izan duguna da, xaflatan hori, arrai bustana edo ditzen jonaz, azkenien arraian eskatan ero marrazkia edo daukat, hori bakizu egiten dela azkenean, normalen behi txerrien da belaunetako kolageno gelatina horrekin egiten da, hori erabiltzen da.
Eta hau zeteko, bitu, agarra bai erabili izan dut. Agarrak irekin inbidau, honek ez dau irekin alde bat behar. Ur berotan, sin maz lehen irekitan jarri dugu hor daukagun gaiua, eta horren, listo, orduan, oin inbidugu, orea. Oso ondo, zer orea. izango? Eta orea dauka, nola ez, turroia. Turroia gainera bi alditan jarriko dau, dauka turroia betegarri bezala, eta gero gainean beste geruza bat joango dena bebai turroiakin. Orduan, hemen txauzkat, 200 gramo, 100 gramo jarriko dugu betegarri bezala, eta gero beste 100 gramo joango die... Gazta krematxoarekin? Eroseekin doa, gazta? Betegarrixa? Bai. Betegarrixa da turroia. Bai? Turroiak azukre gutxi daukanez, azukrea. Gero ez negaina eta bai gazta krematxoa. Oso. Eta gero, gelatinan... Bueno, banik euskal tarta eta pastel batzuk jarri gizkizut. Agian batzuk gehienak ezagunak izango ditu. Venga, bota zut bat. Lehena. Euskal pastelak? Bai, Euskal pastela. Lehenengo. Oso. Izenak esaten daen bezala. Bigarrena. Beste ba, venga. A ber, nahik esko... Ostoria tartean dauka. Pantxineta. Pantxineta, pikain. Beste bat, bueno, ez dakit, euskal gurea da. Zein? Brownia bai gurea da. Brownia gurea, oso ondo, baita ere, guretzako... Kaitxoko txokolatearekin, mendaroko txokolatearekin. Bilbokoa. Bilboko tarta? Bilboko pastel bat. Gurin opilla... Opilla, ez. Karolina. Ez, paia egiteko erabiltzen dena. Arroz pastela. Oso ondo. Eta ezagutzen duzu sagargala? Sagargala ezaguna itan jati. Igual txorinen jogulako berba, ez? Ez. Ez toin txorinen berba horretan? Sagargala hori, Koldo Salinasek 2008an sortu zuen olako postre bat da. Berez egiten oso erresa da. Hau da azkenean, tatin tartarek emako zer daukan berdina? Ostorea. Ez, sagarra egiten dara. Ez, konpota bat egiten da, lehenko sagar bat, hartzik duzu sagarrak, atal eta moztu, konpota bat egiten duzu, konpota horri gero gelatina xafla pare bat botatzen dizkiozu, birrindu egiten duzu gero, gelatina hidratatuta, konpota beroa dagoenez, birrindu egiten duzu, eta zu olako oinarri o labeko erretilu luze batean, oinarrian konpota hoe bat. Gero, egiten duzu, gazta tarta mus bat, o gazta mus bat egiten da, orduan, urrengo geruza izango zen, urrengo geruza gaztarena, zuk hemen ingo duzuna, gazta tarta bateko berdina, baina hor geruza bat, eta gero, bizkotxoa ero, asko honek sobauak erabiltzen dituzte. Geruza asko auska horrek. Ez, baina hori, gero usten duzu baita gelatinak, usten duzu gogortzen, eta ero gainean jartzen dizkiezu bizkotxoa sobauak irina dala oso erreza, baina garrantzitsua da, bizkotxo hori moskortu behar duzu, ardo beltz almibar batekin. Eiten duzu almibar bat, zeinek ardo beltza dara. Eta hori moskortu egiten duzu. Eta gero behin behar da, buelta eman, eta geratzen da oinarrean bizkotxoak, erdian geruza zuria, gazta kremarena, eta gainean konpota, jarri diogunez, konpota horri birrinduta dago, baina gelatina xafla geratu jarri dizkigunez, gogortuta dana bildu. Orduan, 3 geruzatan geratzen da, eta, esan, ez dala erresa egiten, nik uste bitu. Esan ditzugunak erresa edie. Bai, Euskal pastela izango zen zaiena eta lan gehien daukana, pantxinetak ez dauka zer. Ostorea itxengo zu etxien. Ostorea nork egiten du gaur etxean. Txorienea bildu egite.eus idatzi etxean, ostorea egiten duzu, Ez, igor, ze itxen badago etxean, zu edoni ordezkatuko gaitu. Eta esango daude hori jarriko aurkezten ezela. Telebistan ezin da, postore bat egiteko behar dugu, hartu, buelta simplea, 10 minutu, 15 minutu oskailuan. Berriro, atera, beste buelta bat, 15 minutu oskailuan. Ezin da, ebili, moztu, berriro oskailura 15 minutu, erakusten dizu beste, gero daude simplea, bilketa simplea, eta gero doblea. Birritan, batzen dana. Hoien ondoren, 15 minutu komeni da oskailuan sartzea. Telebista saio baterako munduko truko guztiak izan da, ez badaukagu lantaldea atzean pausu guztiak emanda dauzkanak eta zaila da. Orduan aukeran, saltzen duten ezin da, bai denda supermerkatu ero gozategi batzuek saltzen dute, baita, etxekoa etxekoa bere egindakoa.
erosi. Hau, alderantziz, oso erresa da, tartia itxeko. Hemen turroia jarri dugu, azkenean turroia almendra da, beraz, zaporia almendra tarta bat izango zen. Esne gaina sartu dugu bai gazta krematxua. Eta ontsa, hau sartzen badugu, gogortuko zen, baina gero bidegona da egonkortasuna, egonkorra izatea tarta. Eta horretako, hemen txaukagun, gelatina. Honek azkenean, da gazta tarta hotz bat. Betiko gazta tarta hemen iten zara, baina turroia gehituta, ez? Alegia. Hori da. Patri, Japonia ipatu izan zinela udan da hori, han ikusi zenuen, euskal pastel bat, euskal, ez dakit. Gazta tarta labean indakoa euskalduna dela esan genezake? Egia da? Ez que nik uste dut debatia dauela, nik hori komentau izan dut, nik uste dut txorienen zuekin da kafien. Claro, Donostin eitzen da alde zarrian, baina izan, hori izan zen kasualidadea. Hau da, imagina, Logroñon zabaltzen dagoela tipo batek, hori famatu eitzen da, batean izango zen Riojan cheesecake. Ni nahi dut jakin, Donostin, noiz hasi zien horiten, Zuberoan berdina egiten genuen, eta Mairuan. Orduan, ez da izain da, arrautza ero oioa lehengo, ero oiarra. Baina, errez da berdinak ez, nik Zuberokoa... Zuberokoa oso antzekoa da. Bai, Bai, neurre galdatu aldi, baina bestela oso antzekoa da. Orduan, ez dakit, horre, egia da, Donostiko taberna batek egin da ezaguna izenarekin, baina, bueno, asko euskal gazta tarta moduan ditzen dide. Oinarria... Egia da, esan nik. Oskaio, Julen ekarri. Oinarria mesedez behar du. Bueno, horrek esan da, kontua da, pastelero. Beio, ez dizut esan? Hau gozadan da, nik etxien bebaiolako bat diot. Bakizu, tarta, bai? Lehen esan dizuta, oinarri fina da, gazia izan aldala. Bai, karo. Baina besteak normalean pastela izaten die gozoak. Izan aldia, normalen gozoak dira, ez die gaziak. Zuk zela ditu zatasun lehengoen zinun joan zan hastean bakaia eta patatana? Tarta o pastela? Zuk esan pastel, Pastel de bakalau? Nola daitzen zan pastela, ni oinen ezkungo Portugalera, eta ez diet aldatuko, eundaka urtetako kultura gastronomiekoa, ez da jungo metroerdi bat hemendik ara, esatera, hau ez da pastela, ez da tarta. O torta, ez da, torta, emango jatu lan, pla, eskua zabalina. Pastela edo torta oin ikusiko, ia altzatzen dan, espero tesat. Poliki. Hau, horretako, gustatzen zait, frantzesez nola esaten da, poliki. Zelan esaten da? Duxmont. Eurek ematen dago erloju baten marka. Duxmont erloju bat daukat. Eta zuk? Bueno, jarraitzen dugu, kontua da, postreetan, beti ezin dana falta, azukrea dela. Bai, turroiak badauka, baina gukala ere, sartu diogu apurtxo bat, eta zego lehintxe, zuk egin kamarai berba, zik korriketan noia, hau esan retiratu, jokan biot, lau ordu? Oskaio, gogortu arte. Bai. Bueno, zein ezaio pasa etxean, postre bat eitera jun, eta agian azukrea bukatu inda. Baina, bueno, zorionez, gaur egun aukera badaude, eta gogoratzen zara nola egun batean, otu zitzaizun, ero oparitu zizuten, ero, bueno, estipoto bat eman zizuten, ero ez dakit zer rezeta izan nuen, eta agabe siropa erabilizen duen, ero, orduan, bueno, aukerak gozo gintzan aritzeko, beste gozo batzuk badauzkago eta batzuk garritxut. Zer da, masusta XXL? Masustak, bai. Izostu inditxut. Halan gogor geratzen die, eta gero txokolatetik pasa, eta geratzeko dio olako arrokatxo batzuk. Bale, askarren behar da, ez dela desizostuko zaizkizu? Bai, bauzkat beste batzuk. Hau da, bai, honek gero ingo ditugu. Eta hau, lehen erabilegun kasulia, bakarrik gurina urtzeko. Hemen intxein bidugu, tartak gainetik eramango dauen beste turroi geruza bat. Ze, gogoratzen duzu, 100 gramo erabili ditugula betegarrirako, baina gero beste 100 gramo ingo golako esne gain 1 mililitro, eta turroi 1 mililitrolako krema lodi bat, eta horri jarriko zau gero gainetik. Ganaxi antzeko bat, baina turroia da. Hori da, turroia da. Oso ondo. Eras, olaxa. Bueno, kontua da, esan dakoa, estia, beti estiarekin, gaur egun ezberdina, egia da, gauzatutan ez da berdin geratzen, nik gero ingo duan tofea estiarekin nik ez dute lortu inoiz, ero ez dute egin inoiz estiarekin karamelu, ez? Orduan,
errezeta batzuetan erabilialko genuke, osatzeko gure errezeta, eta beste batzuetan agian ez. Baina, bueno, hor aukera badago. Gero beste bat, estebiago. Ez daite, badakizue landare batetik dela, nik ostoak izan ditut. Oso modan jarri izan garai baten. Koska indiozu inoz ostoa estebiana? Ez. Nik normali erosi duten aia hautzan izan da, formatu komertzialean. Da oso, berez, azukrea baino gozoagoa da, eta koska egiten diozu, eta da, dultze-dultzea oso gozoa da, baina dauka belar zaporea. Belar bada, osto bada, orain, zuko koska egiten diozu, eta esatu zu, buah, ze gozoa da, baina dauka hori, esatu zu, osto bajaten nahi naiz. Hori izaten da, hor Marrueko zen eta horrek infusioak ateratzotzuenak tea, belar zaporea, baina azukrea gai, hor barra, ez? Olako sensazio bada, o ze? Bosko jada gara gutxin ez botatzea izkiotean azukreanak. Horregatik. Baina, lodiak, gora inoko holan azukrea barra. Hori pila bat, da. Bueno, gero agave siropa, lehen aipatu dana, astigar siropea ere, panela azukrea daukagu, koko azukrea ere oso interesgarria dana, eta gaina eskuragai daukaguna gaur egun. Orduan, gozatzeko aukerak pila bat, eta kalterik ez dugu egingo ere, eta hori gozotegietan ari dira egiten, azukre maila gure ahosapaietako gozopuntua jeisten jutea, eta hor, edozein errezeta beti egiten zen nuentena, azukrea 350 bat zeuzkan, urrengoan 350 bota. Urrengoan, holan egin batzutan, gero 300. Eta jeisten jun, ze badakizue azukrea asko hartzen dugula, eta ez bakarrik gozogintzatik, baizik eta beste zenbat eta zenbat produktuk imaginatu ez dugunak egiten, beraien osagaiak irakurtzen hasi, eta azukrea tartean dago. Eta esate duzu. Urdai azpiko eguzia, maionesak. Nori otutzen ziren maionesa bati azukera zertarako botatzen diozuen maionesari. Nik egin esan, etxean, baina ez dago marka bat esate duzula. Honekin ni postre bat imardu maionesa honekin. Eta botagarri eta olako zerbait, testura badauka holan krematxua, kakao pixka botatzen badia, txak. Atzoko gogoa ematen da, ez da? Ez du jotzen gora, ez du jotzen gehiagi. Orduan, gozatzuk ez daukate zentzurik. Orduan, azukrea bota behar duen nahi. Baina ez duen nahi behar ez. Eta orduan, esan dagoa. Azukrea jute magara kentzen, eta ez bakarrik kafezinari botatzen dizkigunak eta, baizik eta ikusi zer erosten dugun, eta hor zenbat azukre, eta hor bakizue osagaiak irakurtzerakoan, beti lehenengo osagaia da gehien daukana. Hortik atzerantza da gutxien daukana. Orduan, oiasko parpar batean, oiasko paparra, honek egozia direnak, oiasko paparra azkena baldin bada, hortan txarto. Ez dut uste. Baina olakoetan, ez da izertanik erosi nuen gauza bat. Ez da txarra egongo dara edo ez dala osasuntxo baizik eta apurbat iruzurra dala, ez? Orduan, zuk pentsatu duzu gauza zauzela erosen da azkenean beste bada. Nik horre ez da, eta ipatu nuen hemen, jani nuen toki batean, jungin nintzen da kakao hautza erostera joan nintzen, eta kakao hautza jartzen zuen pote bat zegoen, kakao hautzen artean. Zela, azukrea. Eta hartu nuen, nik kakao hautza zelakoan hartu nuen, etxera joan, ireki nuen, da irekitzen ikusten zen. Aiba, kakao edarian itxura dauka honek. Hartu, buelta eman, eta lehenengo zagaia azukrea. Eta jo nintzen dendara, eta zanean, hau hemen izin duzu izan. Eta zeba, baina kakao hautza, ez, hau da kakao edaria. Orduan honek egon behar du kakao edariekin. Zainean jartzen du, kakao hautza ez da izan. Ez, eta hemen atal honetan ez dago, esku horra juten zaizu. Ekuste duzu, kakao hautza hartzen duzu, eta esan kakao edaria. Ez daukala, zer ikusirik kakao hautzarekin mingotza dela. Siguratako ez da sumez esplatertxo bat? Txoa txikia nahi duzu zen. Bai. Hone balio dizu. Txoa. Ero txoa. Azkenen nik egin bihar. Patricia Viteli. Txoa, Patricia Viteli. Txoa, Alexander Bilbao aldeko tolorra. Nik txoa zigoriturreta. Bai. Hemen txokolatea, gurtzen gabiz Maria Bainuan, nik nazi itxut txokolate txuria eta txokolate esneduna, olako txokolate argi bat aukitzeko, eta gero honek izostutako masustak pasako ditugu hortik. Hemen erabilizaike bebai, betxu hemen txera euskat, adibidez, mugurdiak, eta mugurdiak bebai forma hori daukie, beraz,
Asmoa da, hor, hotza dauden ere izozgailuan, txokolatearekin kontaktuan jartzean, gogortzen dela txokolate hori, ez? Hori da, hau gero lan edadontzitxo batera edo pasako dugu, eta hori, saiatuko gara. Bara, sortz bat bai hortik badau, honek hartzeko tapik. Horrek arrantzatzeko? Bai, horrek. Honekin brotxetan zerakoa... Bai, horrek. Bai, balizu honekin? Ja, aukera dauzkazue da. Bai, daukat bestea bikoa, hori... Pintza. Fundirako ere gizan, olako... Bai, sardea bez, bikoa. Horrekin balio balizu. Horrekin, balixo ez da bai. Oso ondo, bueno, gozo kontuekin gabiltzan nontan, gorrotxoate gitarrak zinaztu. Tolosako gorrotxate gitarrak. Hor, bueno, famatu, nik behintzat ezagutu nituen gorrotxate gitarrak, Jose Maria Gorrotxategigatik, 2019an zendu zen, 90 urterekin, eta, bueno, bera ja bezala, 14 urtekin gozotegian lanean hasi zen, eta gaur egun hor jarraitzen du, Rafa Gorrotxategik, Jose Maria semeak, ja, 3. belaunaldia, eta 4. zer Rafaren semetako bat, horre... Negozioan sartu da? Sartuta da. Hombre, ez da negozio txarra, padre. Ez, gaina politxa da, ez? Familia kontuan, igual apurtu iten dago, beraz. Zu pentsa zure, gurasoa zer da, ez? Guko fundizioan lan egiten dugu, izerdi batean beti beroan da, nik gozotegian, bai, palmirak txokolatezkoak egiten. Hor bero bebai enbi dago, ez? Bueno... Hola, nutzen dozunean. Ez pentsa, horre gozotegietan normalean berez, leku bateko izan behar dute ero... Osteko, ez? Txokolatieta. Ez, eta hotzean lan iteko. Lehen esan duguna ostorea lantzearena, oskaioan sartzearena da, nik lan nuen jatetxe batean, non geneukan gela bat 10 gradutan zegoena. Eta 10 gradutan lan egiten genuen. Egia da, gauza batzuetarako, komenia hotzean lan egitea asko hobea da, baina norberarentzako, neguan, askotan hotzaiten zuen, geroan hotzetan egotea, erropa berezia hor tokatzen zitzaigunean egotea, erropa txaketa bat gainetik jartzen ginen, eta, bueno, orduan, ginetan, bero nahi duzula, labena ingurura joan, laben inguruan bero. Hotza nahi duzula, kamera horretan sartu. Nik ikusi ditut olako ikastaruetan, gozogintza lekuetan eta daukira honek aluminiozko maila hundixak, azkenean txokolatia osteko errezagoa. Marmola da normalen. Marmola? Nik aluminioakin ikusi ditut askotan, egon ezenien. Hementxe ikuste duzue, segitxuen zelan txokolatia osten dan. Igual hau bai, itxatxe itxen da. Eta horako sare bat aukitzen badugu, horako rejilla bat edo, ondo geratuko ziren bebai. Eta horako bonboitxo batzuk ingo itxugu. Eta bizango da gero gainean apaintzeko, ez? Bai, gainean, aldamenean edo... Bale, bizan bitxe behar dugu. Pastela, tarta. Bai, pastela ja... Gortu eta egon arte? Egia dau. Eta pastela gogorra dagoenean, hau jartzen gako gainetik. Eta beste ordu bat edo itxoin bida. Baina nik ja dana prest daukate. Venga. Profesional bat, maiz? Bueno, segi. Eta bitxu, turroi krema holan gainetik jarritxan eta ordu batez gehiago itxen ja, holan geratzen da gure gazta tarta. Eta azkenien egisa da, nik etxean pentsatzen naben, holako desastre bat inauela, baina nahiko ondo geratu da oinarria, Oinarria. Bai, hori ematen dau. Momentu zeintzat. Olen altzako dugu. Eta hola geratuko zen gure tartea, eta gero ez dakit, bonboi pare bat jarriko itxugu. Hola bi mugurdi, eta bat masusta. Bikain. Da hola gure turroi tarta. Edo pastela. Edo pastela. Gabonetako soberakinak. Hala, ba. Agizu, agaiztu genuela guk. Bexamela eta pastela gabonetan. Kus notun. Zuetzinen. Ja. Kontakotzun nun nauen? Turroia jaten. Turroia jaten. Baina, zapore aldetik, turroia bauka, baina ez da gaientzen holan. Oso lehuna, oso suabe geratzen da, Goxua oso. Eta ez da goxua. Txistea da, barreak sartu produkzioa. Kautxezuk zein biezu, zigor?
Tofe. Tofe. Tofe, osan. Baina karameluak ez kopatxo baten nolan jarriko ez da zu, ez? Tofe kopa, ez nahi nahi. Eta gaurko bigarren errezeta, tofe kopa. Erreza, osagai bat arraroa, egia esan hobeto geratzen dala, eta hori glukosa izango zen, da erakutziko dizu glukosa nola erabili, baina glukosarik ez badaukazue urarekin egin dezakezue berdin. Hau da, karamelo bat inbar dugu, glukosak testura eta hobea utziko digu, baina ez badaukazue urarekin egin dezakegu. Zuk janda eusazu, ez? Karameluak honek... Honek bai. Tofena. Oso honak. Eta gaina gero, nik gatzi kutua botako dio gainean, gatz larria, eta horrekin, bueno, ikusiko zuen. Lantaldeko bat azarre dauz, esne gaina arrotu behar dut, eta inungo azukerregik gabe. Petzetan salatagatik. Ez, salatana gero, bueno, jarriko dugu, emakizu musika azkarra, holantita. Horrek karameluak sanblazetan emoten dira, ez? Sanblazetan, bai. Ez da kordela eta... Gure sanblazetan, sanblaz opila bakarrik. Eta opila nun sartzen da. Tarta, pastela, ero... Opila eduka bere kategoria. Bueno, az gaitezen kontatzen nola ingo duen, eta lanean, eta ikusiko zuen zer ezingo duen errezeta. Glukosa eta azukrea zutan jarriko dugu, eta horrekin karamelu bat ingo dugu. Esne gaina epeldu, karamelura bota, 5 minutuz irakiten utzi, eta gero osten utziko dugu. Esne gaina erdi arrotu azukre gabe, eta gero kopetan geruzaka muntatzen jungo gara, tofea, esne gaina, eta tofea. Gatz larri pixka bat gainean, eta zerbitzatu. Orduan, bueno, glukosa erabiltzeko, glukosa oso itxaskorra da. Itxatzi iten da. Orduan, beti egin behar dana, glukosa erabili behar duzue, eskuak ero busti. Bai. Bueno, eta gaina behar ditut, 25 gramo. Nik hemen, tak, 25 gramo, ze hau, oinar, orduan. Gutxi izango da hori. Behin, bustita dauzkazuela, hartu holan, eta holako bola bat iten da, plop, eta, 24. Bueno, bitu, atzamarro honekin indut, eta oina mendik askatzeko, alderre bezala, benetan. Oian, neurrixa hartuta daukatzu, Bai, askotan egin dut, eta badakizu horrelakoa naiz, oso profesionala. Bueno, guk egia da, gozogintzan asko erabiltzen da, eta nik gozogintzan erabiltzen duenean, gaina desent hartzen dut, pasan eskuak ondo guzti, eta bola bat hola plop, kriston bola, eta horrekin iten duen. Bai, bestela, zuk esasuna, urakin zeberez da karamelua almibar batekin, ez? Bueno, karamelua urarekin, karamelu bat inbar da, karamelu krematxu bat. Karamelua esne gainakin, ez da besterik. Eta hemen komeni da, karamelua ze temperatura hartzen du, 100 piku gradu. Esne gaina hotza botatzen badio, bila berez esne gaina beroa botata, bada espada, izkinara, esaten dara, basterrian jarri. Baina alan be, gero, esne gaina botatzen dio epela, eta horrek egingo du, hemen reakzioa, geratzen da kolore marroi hori, tofeak daukan kolore hori, nazi modutziko du 5 minutu irakiten, eta listo, baina berez da karameloak esne gainakin. Ezer gehiago ez. Eta gatzana, benetan, gomendagarria dan ikutu da. Orduan, hau, topera jarriko dut, eta hemen bestaldetik, esne gaina, honek ez daukara ezer, epeldingo du. Tofea edo, egia da, tradizionala izan dela, erresuma batutik berez dator, edo erresuma batuan oso ospetsu dira honek karameluak, baina nik enak izan dela, Euskal Herrian tafaian bebai dauzela tofe batzuk pinazianak. Betxo, eza, pinazia barruan daukatena? Pinaziakin egin edakuak, Pinazi krema bat edo izango da... Bale, ez dut ezautzen. Horreko xuak. Eta nik tofe ezagutzen dut, oso modan jarri izan, ez dauka zer ikusirik gastronomiakin, ilia margotzeko kolore bat horan modan zaurako. Eta izen hori, tofe kolorea? Batzuk ditzot, txokolate marroia, marroi txokolatea. Besta da, marroi tofea. Dala txokolatea baino argiagoa. Ni nola neukan lehen kolora? Kaoba, horrekin ikesi nuen kaoba kolorea zer den. Kaoba? Bai, gorrizka hola. Ze polita, ze poetikoa. Oso, bueno. Kontako zut gauza lizun bat. Lizuna esaten ez dakit non dizoa zen. Hankak paralelo,
hemen garrantzitsua da segun aldameneko ez esan behar dizun, da erortzeko aukera badago, botatzen duen astakariarekin, hankak paralelo. Piskat flexionatuta, bota. Argazkisa daukat erakustako. Estatu Batuetan nauen 2013an, eta bertan dau zauen denda bat, saltza dituzten horan jenak eta hilia tentatzeko. Eta bertan zaukien izen bat, gazteleraz. Ez, holan, ura saltzeko edo exotiko aldera, eta tintian izena, zen marroia, eta tintian izena zen kaka marron. Benetan, benetan, zer iso. Hori zer zer jalizuna, hori nire semiak eta kaka pixa txixa askoten esaten dugu. Baina, sukaldaritza programaten gauzenez, horan, baskaltzeko orduan, eta atsegina be ez da. Bueno, baina egia esan, baina kolorea gaizki ez zebilen. Zuk, entzuten diezunean, ez dakit kolore hau eman naiz, kaka marron izenarekin. Ja, zeitun, bakizu nora joaten zaren. Bueno, baina tofean abe bai, bakizu nora joaten zaren, txokolatearen ebai, ez? Turroian kolorea. Bai, erneaina, listo, horretziko du. Eta hau, ez du nahi txantilli bat, hau da, ez du nahi ondo arrotuta. Erdi arrotuta izango da bakarrik. Bale. Geruzen artean, egia da, ez badut ondo, ez badut pixkat arrotzen, tofea gainean jartzen dio danean, bera ingo duela, ez du nahi hori naztea. Orduan, bai, pixkat arrotuko dugu. Eta ni normale, bai, karamelua ez da nazi behar, baina honek bai behar du adaskekin, da gero gainera, esne gaina botako dio denez, ez zait inporta, edo adaskakin pixkat ematu. Hau, badao, ez dut hainbeste zatazkenean atara, ez? Ez hainbeste, gutxi, Ez hainbeste, baina, bueno. Bueno, esan dagoa. Hau, listo daukagu, gero mauka batean jarriko dugu, eta hemen, hoxe, ingo duna da, karamelu bat. Kontuz, hemen puntuak, ez dugu karamelu beltz bat usten badu, gero mikastu ingo digu. Erretzen usten badu, karamelu erretzen danean, mikastu egiten. Orduan, urre kolorea, opur bat, ez? Ez, ero badao kaka marron kolorea. Urre kolorea dituko, tofe kolorea. Ba, baina... Bitu, turroian kolorea. Iluntxeagoa, hori gero hartuko du esne gaina botatzen diodanean. Nahi dut, hau, baina pixkat argitxo, hau ez. Hau da, betxo, hemen dauzka, betxo, bikain. Hau, ez? Hau, bueno, balio dit. Argi geratzen batzu, ez da? Oso argi geratu da, ez? Hau gehiago izango zen. Bai, txokolate marroia. Txokolate marroia, eta hau gehiago izango zen. Turroi marroia. Turroi, beltza. Bale. Hori beltza, ez, Patre? Bai. Osedes. Bueno, koloretan ez da bedan ez gara hasiko. Hortako badauz, desberdintasunak eta ikuste dituztenen artean, badauz beste sari batzuk, diela publizitate gezur lotxagabeen sariak. Ostra, a ber, bota hori, zer da hori? Eta, bueno, die sari bat olan modu ironikoan eta iten dienak, erakunde batek itxe ditu, azkenean publizitatean ikusten di gauza batzuk, non zuk esate oso. Hori ez da, gezurra. Nik askotan ikuste ditu, neska batek, hau ez, beti llebarik. Da bat telebistan agertzen da, behitu hau ez, rimel edo maskara hau erabili dut, eta behitu zelako betiak agertzen dien. Eta gero zuk esate duzu, baina horrek postizuak diez, hori ez da rimel horrekin emonda, ez? Kontuz, Patricia. Bai. Hori da, publizitatea, gezur lotzabako batekin. Hau da, agertzen danean tipo bat, asteko 7 egunak gimnasioan lanean agertzen dela, baina gero agertzen dalako, txispatxoak ematen dizkion, olako gerriko batekin agertzen danean da sofan eserita txokolatina jaten esaten hau erabiltzen dudanetik horrela jarri naiz, hori ere? Edo adibidez, zuk esadozuna, agertzen da tipo bat, 120 kilokin, gero beste tipo bat 80 kilokin da, batetik bestera, 2 hilabete. Eta ez duzu, hori bebai da, apur bat, gezur lotzabako bat. Da, holako bebai pila bat dauz janarixetan eta janari azkarreko jatetxiak. Ikuste dituzuelan argazkixak, hamburguesa batenak olan potolo-potoluak poli-politxak. Eltzen gatzu zuri zo... Zautzen zuen kajeta, markatu nik argazkiko eskatu dute zau. Baina hauze da. Eta holakoak pila dauz. Orduan, badauz marka batzuk horren sarixak itxe dituztenak. Eta orduan urteko gezurrik nabarmenenak hartza dituzte, aukeratza dituzte. Eta horren artean badauz irabazleak eta. Hor gero norbaitek
zuk erabazte dozunia adibidez, gaztarik onena, zuk hori paketian jartzen duzu. Gaztarik onena, irabazlea. Baina, irabazi du eta hor badakozu ziutakiri bat. Baina, karo, hor gezur lotzabakua horren sarixa jartzia zure produktuan, ez dakite horrek arrakastaik esango zauen edo esango zabien. Bueno, marketinga da, txarrerako ero onerako zutitz egin desatela. Bai, nik horretan nahu guztiz adoz horrekin. Ez dakit. Imaginatzen duzu zurekin. Zigur iturrietan, pile bat notizi zigur iturrietan, baina dana txarrak. Ez. Nik nahi xabot gutxi baina ona. Etxean hildugu tofe hau eta benetan ona. Usaia izugarria daukagu, honek 4-5 minutu utziko dugu lan irakiten, mauka batean jarriko dugu eta hotza dagoenean kopetan geruzaka jarriko dugu eta gatz larri pixka bat gainean eta maira. Bueno, martxan gaude, utzi ditugu bi montatuta hemen, geruzaka, tofe azpian, esne gaina, tofea, esne gaina eta tofea. Egisa da, koloria badaukala gehiago marroixka aldera lan txokolate aldera, ez? Bai. Goxua itxura, ona. Ez du batarako kolorean kontura. Gero, zibatakizu zer zengo da. Ez du batarako. Bueno, ba, geruza bat tofe. Ui, tio, tondo kalkulatu nik honi. Aizea, geratu zaite hemen. Beste bat. Geruza txikixago beste bat, eta ez da. Esne gaina. Tofea berriro. Eta bukatzeko gatz larria, ez? Bai, eta nahi eta nahi ez, bukatu behar du tofearekin, eta gero gatz larri ikutu bat, beti tofearekin gu Belgikan jangen duen, erakutsi ziguten nola iten zutenan, kultura handia dukate, tofea eta katza beti botatzen zioten. Belgia o Bretainian, ez da, Bretainian izan zen, Bretainian. Eta gatza nasketari, hemen tofearen nasketari, gatza botatzen zioten gero, eta zoragarri geratzen zen. Honik txokolate holan oliba olioakin eta gatzakin probau dut, eta oso goxua bai, Oso. Txokolate ganaxa edo musa edo. Bitu, hola. Gatz pixka bat gainean, gatz larria botako diogu. Bai. Eta lagunok, listo, gure tofe kopa badago. Hemen barruraino sartu, beldurrik gabe. Zuk 13. mendeko koiara? 12ko esango nuke, karbano 13aren froga itea dago hemen bakarrik eta... Klasikoa. Esne gaina brutxe bat hartzen duten. Goxua. Betiko saporiak ekartze ditu lanean. Bai. Aler, ez dauka esne gainik, Esne gainak ez dauka zurek, Bo, eta ez du behar. Jo, imagina bota itxertzazula. Bueno, balagunak honekin, astea azitzat ematen dugu. Bihar hemen izango da berri beraz. Torre gurekin, agur!